Egunon, ongi etorriak eta eskerrik asko hemen prentsaurreko honetan gaur gurekin izateagatik eta bereziki Usandizagatik etorri zareten ikasle guztioi. Bi liburuak eskaini dizuegu eta espero dugu zuen institutuan lantzea liburuak. Gaurkoan, Irun Hiriko Kutxa literatura saridunak hemen ditugu, Alain Agirre, Astigarragakoa, bere Karena obrarekin eta Eleberriako alorrean, eta Leire Vargas, Dena ametsa den irudipena olerkian. Benetan eskerrik asko gaur hemen izateagatik, eta besterik gabe editorei pasoa ematen diet. Eskerrik asko eta ongi etorri danoi. Eskerrik asko Kutxari ere, sari hau antolatzeagatik eta ekitaldi honetara gonbidatzeagatik. Hor, bi idazle hauek, hau da Alain Agirre eta hura da Leire Vargas, bestela argazkirik ez baduzue, ez dauzue zertan jakin. Leire Vargas Durangarra da, Gasteizen bizi da, ikasketakan egiten ari dalako, itzulpengintza ikasten ari da, bertsotan ere aritzen da, eta idazten ere bai. Hau dana kontatzen dizuet, zuek ikasleok hurbilena duzuelako adinez, 2002an jaiotakoa da, orduan ez zuek baino asko zaharragoa, eta igual zuentzat izan daiteke eredu eta erreferente bat, konturatzeko badirela idazleak harremana daukatenak artearekin, edertasunarekin, hizkuntzarekin, bera idazten ibiltzen da eta bertsotan ere bai, eta itzulpengintza ikasten ari da. Eta hauxe du bere lehenengo liburua, Dena ametsa den irudipena. Bertan, esan daiteke, ahots poetikoak, nitasun batetik idazten du, bere kontraesanak, bere minak, bere arrakalak, bere zalantzak, bere beldurrak, bere noraezak azalduz, ez da? Esan dezu, eta nork ez ditu noraezak, arrakalak, beldurrak, zalantzak, danok, ez da? Eta adin batean segurasko gehiago, gordinago, ageriago, eta horretaz idaztea arte bada, eta jakin egin behar da egiten, eta uste dut oso ondo egin duela Leirek. Eta poesia nola horretaz hitzegia abstrakto xamarra izaten da, besterik gabe poema bat irakurriko dizuet, eta berari emango diot hitza. Hala dio, bigarrengo poemak liburuan, titula du Zomorroa, hala dio. Oheazpiko zomorro horrek ez dit lo egiten uzten. Naizen moduko aurkezteko xuxurlatzen dit gauero. Maite zaitudala mendi dontorretik aitortzeko, zaren alde batera utzita. Horrek suposatzen duena ahaztuta. Belarriko zirriketutik sartu eta begien atzean kokatzen zait. Egun euritsu zein argietan jarraitzen dit, naizenaren izena segundoro gogoratuz. Nirekin dator leku guztietara. Nire azalaren eta zure irribarrearen antzera, naizenaren parte bihurtu da. Eta agian, egunen batean, egia aldarrikatu eta isilaraziko dut. Ni ere zomorroa naiz, tximeleten artean. Zorionak, Leire, eta zurea da hitza. Eskerrik asko, sarrera eder horrengatik. Eta, tira, hasteko nolabait hasi behar delako izenburutik hasiko naiz, eta izenburuak azaltzen duen sentsazioa, dena ametsa den irudipena, da izotza, da hotza, isolamendua, bakardadea, norbere baitan gertatutako galera bat, eta errealitatetik urruti zaudelako sentipena. Harengan eragin gura eta ezina. Guzti hori da niretzako dena ametsa den irudipena, eta aipatutako gura eta ezinaren arteko gatazka taigabe horrek zeharkatzen du lan osoa. Alde batetik ingurua eta ingurukoak aldatzeko nahia, eta norbera ere aldatzeko nahia, eta gure mugek
eragiten duten ezina eta beraz hor sortzen den gatazka. Guzti hori kokatzen da kontzientzia hartze baten baitan, alde batetik hartzen dugun espazioaren kontzientzia hartze bat da, izateak berak dakartzan konflikto guztiena, eta hiru zentzutan materializatzen dena kasu honetan. Zeinak liburuaren hiru ataletan agertzen zaizkigun. Lehenengo atala zuloak deitzen da, eta lantzen du fisikoki hartzen dugun espazioaren inguruko kontzientzia hartzea, gure gorpuztasunarena eta gure gizatasunarena, eta biek dakartzaten mugen ingurukoa. Gure gorputza aldatu gura eta ezina, eta gure hauskortasun fisikoaren pisua, eta hark eragiten duen mina. Eta guzti hau kokatzen da elikadura nazte batek zeharkatutako gorputz baten markoan, zeina atal honetan agertzen den esplizituki, baina eragiten duen liburu osoa zeharkatzen duen edo biltzen duen atmosfera eta irudiak. Izan ere nik hotzarekin eta isolamenduarekin lotzen dut kondizio hori, ez? Bigarren atala ateak deitzen da, eta ideologikoki eta politikoki hartzen dugun lekuaren inguruko kontzientzia hartzea lantzen du. Jendartean parte garenetik daukagun erantzukizuna dago presente, eta nire txoko txikitik ikusten den munduari begiradatxo kritiko bat egiten zaio. Zalantzak eta zalantzan jarri gurak gidatua. Zalantzan jartzen da ideologia bera, eta beste alde batetik behin pentsatu gura duguna edo sinestu gura duguna erabakita, horrekiko fidel izateak dakartzan arazoak, ez delako gauza bera zerbait pentsatzea, eta gero horri benetan men egitea gure ekintzetan, eta bereziki gure sentimenduak horrekin bat etortzea. Beraz, sentitzen dugunaren eta sentitu gura genukeen, edo sentitu beharko genukela sentitzen dugunaren, edo pentsatzen dugunaren arteko aldea agertzen zaigu bertan. Hirugarren atala zubiak deitzen da, eta harreman interpertsonalen inguruan mintzatzen zaigu, bertan zer posizio hartzen dugun, eta inertziak nora garamatzan zentzu horretan, eta horren aurrean non egon gura genukeen guk. Besteen izaera individualak gugan duen eragina, besteen beharra daukagulako nahita ez, baina behar hori ez da beti berdin materializatzen, eta guk gurako genukena ez da posible besteak ere alagura ez badute, eta azkenean badaudelako banatzen gaituzten, elkartzen gaituzten eraberean hainbat indarrez. Eta orduan hor apur bat laburtzeko ametsetako harremanen eta harreman horien errealitatearen arteko talka agertzen da, izan familia harremanak, lagun harremanak edo harreman sexuafektiboak. Liburuko poemak azken 3-4 urteetako lana dira. Hain zuzen ere, Xabierrek irakurri duen hori da zaharrena, idatzi nuen ni lehenengo batxilergoan nengoenean. Eta hor, prozesu horretan zehar, beste erabateko kontzientzia hartze bat gertatu dela esango nuke, bigarren mailakoa, nirea idazketari dagokion zentzuan izan ere, poesia idazten hasi nintzenean nahiko era inkontzientean egin nuen, eta besteak beste poema hauekin nenbilela joan nintzen ohartzen zerbaitetan nenbilela edo zerbaitetan
ibili gura nuela behintzat, eta horrekin esan gura dut, asmo bat baneukala, eta norabait heldu gura nuela. Orduan, poema soltetatik lan bateratu bat lortu guran hasi nintzenean, lanean, noranzko bat neukan jada eta nahiko aldatu zen nik idazketarekiko neukan harremana, ez? Asko zera kontzienteagoan egiten nuduelako. Era berean, azken 3 urteetako lana izaneran, eta nik neu prozesu hori bizi izan dudalako, helduarako trantsizio bat kontatzen du lanak, ez? Nik neuk bide horretan sentitutakoetatik abiatutakoa, baina baita ere fikziotik asko duena, ez? Izan ere nik idazten dudanean, agian abiatzen nahi sentipen erreal batetik, baina beti ez dut jarraitzen hasierako ideiak naraman lekutik, baizik eta batzuetan erritmoak, hizkuntzak edo lanak berak zuzentzen didan bidetik, ez? Esan bezala hasierako poemak era individualean eta asmo bateratu barik idazten hasi nintzen, baina ondoren sorta bat baneukala duela urte terdi egindakoari begiratzen hasi nintzen, ikusteko apur bat zer zen egin nuen hori, eta konturatu nintzen bazegoela hor hildo jarraitu bat, zenbait poematan, koherentzia bat, eta horren gainean lan egiten hasi nintzen, eta idatzi nituen poema gehiago, hain zuzen ere, liburuko poemarik berriena urte honetako martxokoa da. Eta irakurtzerakoan konturatu nintzen gehiago, badaudela hor irudi egoera eta sentipen errekurrente batzuk, eta lanak baduela izaera bat, ez? Eta izenburua bera, dena ametsa den irudipena, poema horiek zuzentzen edo forma ematen, haiei forma ematen nenbilela agertu zen, nahiko kasualitatez, izan zen Pesoaren Tabakeria poemako esaldi batetik hartutakoa, poema irakurtzen nenbilen, eta nahiko instintiboki edo konturatu gabe gorde nuen esaldia buruan, konturatu nintzelako, justu hori zela nik sentitzen nuena poema guzti hauek biltzen dituen egoeran, ez? Nik elikaduran hastea horrela bizi duelako, ez? Bizitzatik urruti egote batetik, bizitza pantaila batean zehar ikusiko banulez, eta nik ari edo ark niri iez egingo balit bezala. Inguratzen nauen oro amets bat balitz bezala gogoratuko banulez. Ez, irakurko dizuet esaldia, hain zuzen ere badago osorik liburuaren hasieran. Pesoak Álvaro de Campos izenpean idatzi zuen, eta hala dio. Gaur noraentzean nago, pentsatu eta aurkitu eta ahaztu zuena bezala. Gaur erdibitua nago, kanpoko gauza egiazko legez, kaleaz bestaldeko tabako dendari eta barruko gauza egiazko legez, dena ametsa den irudipenari zordiedan leialtasunaren artean. Beraz, liburuan badago erreferentzia hori, eta badaude beste batzuk, liburu hasieran eta poema zehatzetan ere, besteak beste Lorca, Bachman, Salirruni, Sarrionandia, Gatakatana, nahiko anitza da, eta esplizituki aipatzen direnez gain, beste influentzia batzuk ere izan ditut. Ala nola Silvia Plath, Emily Dickinson, Miren Agurmegabe, Itxaro Borda, eta abar. Eta ikusiko duzuenez, hainbat jatorri eta tradiziotako idazleak dira, eta agian ni neu itzultzaile ibiltzen naizen honetan,
nire idatzietan bildu gura izan ditudanak, beti ere euskaraz idazteko autu politikoaren baitan. Hiztegian 11 bilaketa egin ostean aukeratutako berbak dira askotan poemak osatzen dituztenak, irudi zehatzen bila ibile naizelako, doinu eta sentsazio oso zehatzak aurkitu guran, eta beraz baliabide literarioek sostengatzen duten hizkuntza bat da liburuak erakutsiko dizuena. Bestei eta beste hizkuntzetan aurkitutako jokoak gurera ekartzeko saiakera bat izan da, baina baita ere nik neure baitan bildutakoarekin joskuran, beraz esan liteke badela hainbat influentziaren itzulpena, baina baita ere sentimendu batzuen eta barne mundu baten translazio izatea bilatzen duen lan bat. Dena ametsa den irudipena da zauri bat eta orban bat aldi berean, kezkak, zalantzak, nahiak, grinak, minak eta etsipenak zein esperantzak mugiarazten duten gorputz batean, taupaka dabilen bularralde batean, gizatiar, hauskor den gorputz bat, baina bere gizatasunean edertasuna aurkitu guran mugituko den identitate batek sostengatua. Eskerrik asko. Egunon, eta eskerrik asko etorri zeraten guztiei. Alain Agirre eta bere liburuak arena aurkeztuko dizuet. Alain Agirre ez da izen berria euskal literaturan. Ibilbide oparoa egin du bere lehenengo eleberria argitaratu zuenetik 2014 urtean, Odol mamituak. Geroztik bere liburuak, sarituak eta itzuliak izan dira. Lehenengo aldi hartan, irakurleak harritu bezain bat liguratu zituen bere idazkera indartsu, gordin eta sentiberarekin. Orduan, oraingoan bezala, pertsonaien barrunbeen azken zokoraino iritsi da, eta emozio, sentipen eta pentsamendurik ezkutuenak argitara ekarri ditu. Ziur aski, Alain Agirreren literaturaren ezaugarririk garrantzizkoena pudore falta da. Literatura eginez, esan ezin direnak ere esateko. Badaki irakurlea jo eta hunkitzen, asaldatu gabe. Badaki gordinkeriari gabe biluzten, dotoreziaz. Sentiberetasuna eta egiazkotasuna beti daudelako bere literaturan presente. Eta baita umorea ere, emozioaren intensidadea berdindu behar izaten denean. Ezaugarri hauek bere 2. eta 3. eleberrietan ere presente daude. Isa hilda eta 2 aldiz erditu zinen itaz ama. Alain Agirrek beti idatzi du emakumea hotsez, emakume gorputz batetik, dela erraietatik, dela hankartetik, dela bihotzetik, sabeletik edo burutik. Gorputzaren hizkuntzak ezagutu egiten ditu. Eta oraingoan ere egin du, izenburutik hasita, Karena. Karena da amek umekia gorde, babestu eta elikatzen duen organo ezkutu eta funtseskoa. Amatasunean ezinbestekoa. Izan ere, eleberri honek amatasunaren hainbat alderdi ezkutu eta ukatu ekarri ditu agerira. Ama izan nahi eta ezina, lagundutako ugalketa tekniken zirrikituak, horien kosteak eta albokalteak, bikotean sortzen diren arrakalak. Ama bakarraren bakardadea, errespeturik gabeko erditze baten minak eta saminak, nahi gabeko abortuaren dolua. Historia honetan mina dago, letra larriz idatzitako mina. Maitasunak berarekin dakarrelako askotan mina, eta amatasunak bietatik dauka asko. Hala ere esango nuke Alaineren begirada leundu egin dela eleberri honetan. Argitu egin dela, jakinduelako minari distantziatik begiratzen, zauriak orbaintzen hasi direnean. Orbainak tatuaje bihurtu zaizkio. Eleberri hau minari eskainitako tatuaje bada. Maitasuna tintaz betikotua, larru azalean eta paperean.
Eskerrik asko, Antzina. Nire editoreak beti ulertu du, nire literatura edo nondik egin dudan, eta berak esaten duen bezala, tabuak biluzteko edo idazten dut, ez berez asmo horrekin, baina hortik, leku horretatik, ez da, esango nuke, isilpetik eta ilunpetik. Kasu honetan, amatasunaren terrenoan sartu naiz, berez bada gai bat presente daukaguna, gizartean, egunerokotasunean, gorputzetan, neskon kasuan txikitatik sartu digute, amatasun nahi horren hazia, edo bestela esan da, presio sozial hori badago, ezta? Baina, kontakizun bakar eta, hegemoniko eta idealizatu askotan, idealizatua den horretatik aldendu nahi izan dut, eta iskinetara joan, ez da? Amatasunaren inguruan isiltzen eta tapatzen diren lekuetara. Leku horietako batzuk dira, novelan aipatzen ditudanak, amatasuna nahi den ala ez erabakitzea, ez da? Erabakimen horretara iristeko norberak bizitzen eta zeharkatzen dituen zalantzak, galderak, kontraesanak, askotan aurrera itea, atzera itea, baina baita bikote mailan ere, batzuetan asimetriak egoten dira, batek nahi duen moduan besteak ez du nahi, edo batek nahi du besteak ez, eta askotan asimetria horiek ireki dezakete arrakala bat bikote mailan. Beraz, erabakimen horren inguruko hausnarketak eta zalantzak badaude, karenan, eta baiezkoa erabaki ondoren ere dago, batzuetan ez delako iristen amatasun hori, edo iristen hain erraza ez delako, edo hain idilikoa ez delako bidea, amatasun nahiaren eta ezinaren mina. Ezintasun horrekin, edo infertilitatearekin lotuta, agertzen dira protagonistak prozesu horiek bizi dituelako, lagundutako ugalketa teknikak, edo gaztelaniaz ezagutzen ditugu behar bada gehiago, técnicas de reproducción asistida, ezta? Intseminazio artifizialak egiten ditu protagonistak, in vitroak ere bai, baina batez ere, eta Antxinek ondo esan duen bezala, guzti horien, prozesu medikalizatu guzti horien albokalteak eta kostuak ageri dira, ezta? Ez direlako debalde eragina dutelako, maila psikologikoan, fisikoan, sozial eta ekonomikoan, eta baita norberarengan oro har eta bikote mailan ere bai. Beste, isiltzen eta, edo behar bezain lekua ematen ez zaion beste gaietako bat da, ama edo guraso bakarra izatearena, eta horrek ere badu bere lekutxoa novela honetan. Haurdunaldi bat dago, eta abortu bat ere bai, erditzea agertzen da, eta erditze horretan gertatzen diren violentzia obstetrikoa, ez da, kasu honetan. Eta dolu gestazionala. Doluak, esango nuke, dolu baten bidaia dela eleberri hau. Eta, kasu honetan, nahi den haurdunaldi bat galtzearen ondoriozko dolua, edo gogoz kontrako abortu bat egin behar izatearena. Berez, dolu horretaz nahi nizuen berba pare bat esan, dalako, gizarteak ukatzen duen dolu bat, iaia debekatu, isildu egiten da, tapatu egiten da, eta askotan egiten da, ezer gertatu ez balitz bezala, ez da? Haurdunaldi hori, egon ez balitz bezala, eta emakume horrek prozesu hori eta min hori sentitu ez balu bezala, ez da? Nik uste, nire asmoa ez da izaten inoiz ezer adieraztea edo tesi bat edo aldarri bat egitea, baina bai egia da ni neu zeharkatzen nauten einean nire literaturan eta idatzietan agertzen direla gai horiek, ez da? Eta kasu honetan, min horren ukazioa
ikusarazi nahi nuen honekin, eta bueno, hor konturatzen naiz ugalketak honi bueltak ematen hori. Ugalketak sostengatzen du gizartea, baina era berean gizarteak ez duela sostengatzen ugalketa edo ugalketa prozesu guztiak, ezta? Askotan esaten nizuen emakumea ez dela zaintzen prozesu horietan, ez da zaintzen berak bizi izan duena, ez da zaintzen prozesua ematen du ugalketak ez diola balizko umeari ez den beste ezeri begiratzen, ez da. Orduan, bueno, eleberrian agertzen dira elementu guzti horiek. Baita ere, bueno, behar bada erreprodukzioaren ikuspuntu produktibo batetik ari garelako, ez da? Ematen du emakumeak egon behar garela produzitzeko eta erreproduzitzeko bakarrik ia utzi ahal diogula produzitzeari eta askotan hori ere ez, ezta? Eta erreprodukzioa ugalketa ez denean emankorra, bizirik dagoen ume bat ez denean emaitza, segituan bideratzen da emakume hori berriz produzitzera eta ahaztu egiten da, ezta? Ez balitz ezer gertatu izan bezala, ezta? Eta bueno, niretzat importantea zen guzti horri gorputza ematea eleberri honetan. Sararengan ikusiko dugu, min hori, bera da protagonista, liburu honetako protagonista, Donostian bizi da, liburutegi batean egiten du lana, beste neska batekin osatzen du bikotea, eta bueno, elkarrekin doaz, intseminazio artifizialak egitera, erabakitzen dutelako ama izan nahi dutela, ez da. Eta bueno, hor hasten da, ez batek ez besteak, espero ez duten bide baten hasiera, ez da. Eta izan ere, nolabait definitu beharko banu novela hau izango nizueke, bidaia bat dala, eta irakurleak ere jarraitu egingo duela Sararen bidaia hori, kanpotik zein barrutik egiten duen bidaia hori. Gauza kuriosoa gertatu zait novela honekin, urteak neramatzan helduentzat idatzi barik eta enekien oso ondo nire ahotsa zein izango zen. Nik neuk ere aldaketa pertsonal nabarmena bizi izan dudala sentitzen dut, beste leku batean nagoela sentitzen dut, eta bueno, nik lotuta ulertzen ditut idazkera eta norberaren ez dakit barne mundu hori, ez da, Leirek lehen aipatu duen bezala oso identifikatuta sentitu naiz berarekin, eta bere sortzeko moduarekin, eta sortze prozesu hori sentitzeko moduarekin, ez da. Eta enekien oso ondo ze ahots hartuko zuen novelak, zentzu horretan sentitu naiz nire lehen novela Odol Mamituak idatzi aurretik neuzkan zalantzak eta galderak sentitu ditut. Eta bueno, harritu naiz, eta aldi berean ez ikusi dudanean ahotsa berbera dela. Novela bakoitzak eskatzen du tonu bat eta forma bat eta estilo, baina esan dezakegu, ez dakit, denak ahots beraren baitan daudela, ezta? Eta novela hau zentzu horretan izan da niretzat sentitut itzulera bat eta reafirmazio bat. Eta hori, bueno, estiloan ikusten da, Antxinek aipatu dizkizu hainbat, aipatzen dizkiaten hainbat ezaugarri, intentsitate emozionala, edo, ez dakit, pultsio hori, indarra, pasioa. Badago baita ere hizkuntzaren edertasuna bilatu nahi bat, obsesio hori daukat, txikian izenetik, musika bat, topatze nahi bat, edo horren bila ibiltze bat, ezta? Eta bueno, egituran ere, konturatu naiz, nire beste novela gehienetan bezala, atal laburrak, historionek eskatzen ziren atal laburren bitartez kontatzea, atal bakoitzak duelako bere indarra, eta beste noveletan bezala, atal bakoitzak hartu du hemen bere poetika, bere zentzua eta bere teknika. Nire narratzeko modua hori da, ezta?
Eta, bueno, dena den, atal laburrak gutxi gora bera 60 dira, ez dakit esku artean daukazuen liburua, behar bada, aurkibideari begiratzen badiozue hobeto ulertuko da, aipatuko dizuedana, amaiera aldera dago aurkibidea. Eta, bueno, kontua da, atal labur horiek daudela parte handiagoetan bezala sailkatuta, edo 6 parte nagusi dauzka liburuak, 6 parte potolo edo esan dezagun, eta parte horien barruan daude atal horiek, ez da. Dena den, erditze bat ere kontatzen da novelan, eta erditz hori zatikatuta kontatzen da parte batetik besterako jauzian. Eta, bueno, parte horiek gustatu zait nola esan duzun Leire, parte bakoitzak duela zentzua, eta nik ere sentitzen dut, aipatu dudan bidaia horretan ere Sarak pasaituen geltokiak da izan direla. Lehenengo parteak du izena diagnostikoa, bigarrenak intseminazioak, gero datorre in vitroak, gero urdunaldia, irlan eta sendatze bidean. Eta sentitzen dut hori, bidaia berbereko geltokiak direla. Eta aipatu baita ere, ez dela guztiz kronologikoa, diagnostikoak zabaltzen du liburua edo novela, Sarak barruan daraman umearen gaitza topatzen dutelako eta diagnostiko horren kolpearekin hasten da kontakizuna. Eta, espero dut zuek ere bidaia hori egingo duzuela. Gustatuko litzaidake, Antxinik esan du beste klabeetako bat, niretzat klabea da gauza bat, eta gorputzetik idazten dut, gorputza agertzen da, testuetan bertan, eta esan izan didatenean irakurlek, irakurketa bera eta testua bera gorpuztu dela beraien gorputzetan, konturatzen naiz niretzat ez dagoela beste ezer, idazle modura gehiago betetzen hauenik. Eta, gero, eleberriari indioten azal ederronen inguruan berba batzuk irakurren nahi nizkizuen, behin hola idatzen dituenak, eta iruditzen zait novela bera ere deskribatzen dutela. Amatasun nahi eta ezinaz, bilatzen dena ez aurkitzeaz. Haurdunaldiaz eta abortuaz, jaiotzaz eta heriotzaz, hutsaz eta beteaz, galderez eta galerez diardukarenak. Debekatutako dolu baten kontakizuna da. Eta ezin zen bestela izan liburuaren azala. Gorputzak egon behar zuen hor, lehen planoan, bere min, bere mami, bere egia guztiak agerian utziz. Konbentzio, agindu, presio, inertzia oro erantzita. Isildutako dolua aldarriz eta kantuz kontatuz. Ikusezina, ikusgarria eginez. Ustez, izanik ez duen horri izena emanez. Jarri genezakeen portadan umeki baten irudia, plazenta batena, haurdun dagoen sabelarena, kirofano laborategi erditze gela batena, odolez gainez egindako konpresa batena. Baina ez. Guzti horiek agertzen diren arren, istorio hau, zinez, Sararen barne bidaiaz baitoa. Berak bizi, sentitu, pentsatu, zalantza, galdu eta galde egindakoaz. Ezin zen bestela izan. Gorputzak egon behar zuen hor. Subjektu eta kontalari eta guduzelai zein itxaso den gorputzak. Badenak eta inporta duenak. Gorputzak eta gorputzetik. Ea zure gorputzera iritsi eta horre ere gorpuzten den. Eskerrik asko. Galderariko alego. Alaineri galdetu nahiko nioke, bazkenean, zer da novela honek kontatzen, edo adierazten duena beste novela guztietan adierazten ez dena?
Bueno, gaia bera, ez da, ipatu dute apur bat, topatu berriz bueltatu naizela, nire ahots horretan sinistera edo, baina, bueno, batez ere formari dagokionez, ez da, ez dakite martxan da bien, bai? Idazkerari dagokionez, eta hala ere, matize garrantzitsua da esatea novela bakoitzaren idazkera ere batetik bestera aldatzen dela. Beti uniberso beraren parte, ez da? Sentitzen dut, uniberso beraren parte direla nire novela guztiak, liburu guztiak, esango nuke, baina bakoitza dela planeta sistema bakar bat, ez da? Bat eta bakarra. Eta, hemen batez ere gaia da. Novela bakoitzak du bere gaia, eta kasu honetan, ipatu dizuedan bezala, amatasunaren isilpeko ez edo aritu nahi nuen, bai. Ez dakite ondo erantzun dudan, edo galdera erantzun dudan, edo beste, bai, eskerrik asko. Beste, bai, hortik? Gustora erantzuten dituzuen galderak, bota lasai benetan. Bota, bai. Bai. Bitu, galdera ona, iruditzen zait, ez duela, enaiz atrebitzen aldi berean esatera guztiz niretzat zer esan nahi duen, ze, artean eta interesgarrien izaten da bakoitzak egitea bere irakurketa, ez da? Eta besteen irakurketekin aberastuta, baina aldi berean libre sentituta norberak bere irakurketa egiteko, ez da? Ez dakit, galdetuko nizuke nik zuri, ea zuri zer eragiten dizun, zer sentitzen duzun, edo... Niri eragiten dit alako angustia puntu bat, ez da? Ze bere uretatik kanpo dago, arrain hori, uretan egon behar du bizitzeko, ez da? Eta uri gabe dago, itotzen, niri alako ezin egon bat edo eragiten dit, ez da? Uste dut simbolizatu dezakeela hiltzen ari den umeki bat edo galtzen ari den haurdunaldi bat. Aldi berean, ez dakit, beko maindire gorriak ere nik behintzat, nire irakurketa kontatuko dizut. Ez dakit diseinukoen irakurketa zein den, hau egin dutenena, bakoitzak, eta esaten dizut, importantea da bakoitzak libertadea aukitzea bere irakurketa egiteko. Niretzat, maindire gorri hori erortzen ari dana, ez dakit, visualizatzen dut karena edo plazenta jausten edo erortzen, ez da jausten, baina, galtzen ari den zerbait, ez da, galeraren momentuan bertan, bai. Ez dut esan gero, eta behar bada, niretzat behintzat bada importantea, liburu honetan sentitzen ditu dela emakume asko nirekin, ez da? Dokumentazio lan handi bat egin behar izan dut, gauza zientifiko desente daudelako, aipatu izkizu edan lagundutako ugalketa bidezko teknika horiek, beraiek, asko irakurri behar izan dut, ginekologo lagun baten laguntza ere eduki dut, Mikel Manzizidorrena, berari galdetzen izkion eta hainbat gauza. Eta alde batetik hori, ez da, pixkat fideltasun zientifiko hori mantentzearen, apur bat, ez gehiegi ez da ere, ez delako nire asmoa, ez dakit, informazio panfleto bat ematea, tekniken inguruan, baina, bazan nire asmoa, ondo erretratatu nahi nuen, ez da, giro hori sortu nahi nuen. Eta bestalde, emakume askoren lekukotzak jaso nituen novela hau idatzi ahal izateko. Eta sentitzen dut hor daudela guztiak, eta liburu hauetan berdina izango beraien lekukotza hori gabe. Eta eskertu diet askotan, baina zuen aurrean ere adierazi nahi dut eskerron hori. Leirentzako zer
Zer irudikatzen du zure portadako marrubia hori? Ba, uste dut, baduela joko bat azalak, ez? Nik, ez dakit badakizuen nola funtzionatzen duen azalak egiteko kontuak, nire kasuan izan zen, hitz egin nuen elkarreko azalgile taldeko kide batekin, udanerekin, eta azaldu nion berari eta Xabierri, zeina nire editore izan den, azaldu nien apur bat nire asmoa zein zen, eta nolabait gura nuen zerbait, nik irudikatzen nuen frutarekin zerikusia zeukan zerbait, uste dudalako zentzuzkoa dela jatekoren bat egotea, elikaduran asteak duen presentziagatik lanean zehar, eta enaukan oso argi ze fruta edo nondik jo, nik ez dakidalako halako kontu ez, eta bidali zizkia proposamen batzuk udanek, eta aukeratu genuen, iruditzen zaidalako zentzu handia duela azkenean badugulako marrubia, baina nolabait bihotz itxura daukalako, ez? Eta iradokitzen duelako beraz pertsona baten barruan dagoena zabaltzeak edo eskaintzeak irakurleari, eta eskuaz egindako eskaintza bat, eta nahiko gordina eta koloreagatik ere serioa da, nahiz eta oso polita den, uste dut, estetikoki, eta nik hala ulertzen dut, baina uste dut, Lainek esan duen bezala horre badaudela interpretazioak, ez. Eskerrik asko galderagatik. Alainerentzat, zer bultzatu zaitu horren nobela gordinak egitera? Ez dakit, uste dut nik ere literatura irakurtzen dudanean eskertzen dudala eta eskatzen dudala beste plano batzuetara joatea. Ez dakit, egunerokotasunean komentatzen gure artean behar bada komentatzen ez ditugun lekuetara edo ilunpe horietara. Eta beraz idazten dudanean neuk ere hortik egiten dut. Eta gero, aldi berean bai da interes handia daukat pertsonen barrua ikusteko, ulertzeko, arakatzeko, eta uste dut nire interesa hor fokalizatzen dela, ez da? Ez daukat inoiz ez dut sentitu gogorik, ez dakit, adibidez, Bigarren Mundu Gerran gertatzen den, ez dakit, historia handi bat idazteko, eskala handian edo makro tamaina horretan. Konturatzen naiz nire interesa dela pertsonen barrura jo eta hor dagoena ikustea eta esaten ez diren gauza guzti horiek esatea. Nire interesa da, bai. Gero mina dago novela honetan, baina iruditzen zait baita ere badagoela norabide bat eta urrunera begiratze bat, dago esperantza eta maitasuna, ez da? Eta Antxinek esan du, argitasun puntu bat, eta iruditzen zait nik behintzat sentitu dut idazterakoan hori badagoela, ez dakit gero sentituko den kanpotik. Baina bai, askotan interesatzen hau minarekin dialogatzen duen literaturak, bai. Galdera Leiretzakoa. Zure kasuan, zure lehengo liburua izan da, eta engazti izan da, zu konturatzerakoan, sare irabazitzen nuen eta horrela ze sentsazio edukitzen nuen. Poz handia izan zen, ez? Gero, noski zegoen hor urduritasuna, argitalpenaren aurrean eta baina hasiera baten poz handia eta emozio handia ez, bazelako
nolabait esateko amets bat niretzako, ez? Hainbat urtetan nirekin eraman izan dudana, beti izan naizelako irakurri eta idazle zalea, eta zelako noizbait egin gura nuen zerbait, eta proiektu hau oso urko sentitzen nuelako ni neun naizenetik, ez? Naiz eta uste dudan garrantzitsua dela ark bere lekua izatea, eta izatea nik egin dudan zerbait, baina ez izatea ni proiektua bera, ez? Hau da, banaketa bat egotea hor, eta bereziki pozandia izan zen, uste dudalako kontatzen dela zerbait agian nik neuk ez dudana topatu beste jaso ditudan lanetan, ez? Eta pentsatzen dut niri neuri ere, nahiz eta zehazki hori ez aurkitu, agian momentu eskaz batean nengoenean asko irakurtzeak eta identifikatuta sentitzeak eta asko lagundu didan eran, honek ere lagun zezakela norbait, ez? Eta zentzu horretan poz handia da hor kanpoan dagoela jakitea, nahiz eta aldi berean hain hurbilekoa izan eran, biluste bat ere baden eta horrek errespetu handia ematen duen, ez? Baina, hori, poza, beste zeren gainetik. Leirentzako da galdera ere, eta galdetu nahi nizunea bertso ez gain, etorkizun batean beste historioren bat edo zerbait edazteko asmoa duzu? Asmoa, izatez, nik bertsotan egiten dut, baina egiten dut nahiko era lagun artekoan eta plazan abestu izan dut eta abesten dut lantzean behin, baina ez da nire jardun nagusia edo enukeala deskribatuko. Hain zuzen ere, ni beste askok egiten dutenaren kontrara, ni literaturatik hartu nintzelako bertsolaritzara, jende gehiena baino pixkat beranduago hasi nintzen bertso eskolan, eta hori ni heldu nintzen bertsora, interesa sortu zidalako, nik irakurtzen nuelako asko eta poesia gustatzen zitzaidalako, eta pentsatu nuelako, ostras, honek badu hortatik, ez? Eta hala bertso zaletu nintzen, eta oso bertso zalea naiz, eta gustuko dut neukere bertsotan egitea, baina hala ere literatura idatzizkoa hartuko nuke nire jardun nagusitzat voluntarioa esango dut, gero badaudelako ikasketak eta lana egongo da, eta baina uste dut beti idatziko dudala, eta esan duzu moduan hain zuzen ere prosa narrazioa ere idazten dut, eta gustatuko litzaidake idatzi egiten dut, eta gustatuko litzaidake etorkizunean, ez dakit noiz, ez nola, ez zer, ez ezer, baina hori ere argitara ematea, bai. Galdera bat Leirentzat, zenbat urtekin hasi zinen poesia idazten? Uste dut 14 urte ingururekin, 13-14 izango nituen. Kuriosoa da, nintzelako euskaraz idazten hasi. Nik garai hartan asko irakurtzen nuen erdaretan, beziki gaztelaniaz eta ingelesez, eta etxean euskaraz egiten nuen, eta nire aitarekin ez, kanpotarra baita, baina amarekin bai, eta neuzkan beti espazioan nuen euskaraz egiten nuen, baina
Gero nire hizkuntza kreatiboa ez zen euskara, orduan hasi nintzen idazten gehien bat ingelesez. Eta gero ja, heldu zenean kontzientzia hartze bat, eta nik neuk ala nahi nuelako aldatu nituenean nire ohiturak eta baita ere nire ingurua euskaldunago batzuen alde, horrekin etorri zen euskaraz idaztea eta hori bai izango zen 15-16 urteren bueltan, uste dut. Bai. Beste bat leirentzako. Bai, poza. Zu liburu hasi zinean, nera behar zinenean, lehenengo bat txirren tarrela. Eta azkenean, idatzetago kezka geho problema, neko gaztea zinean, eta problema hori, igualakian gutago batzuk berdina azkate, eta zure ustez, zure poesia edo poema horiek, behaien arazoak edo konpondu edo dezakete, edo identifikatuak sentitu, eta behaien lagundu. Galdera ona da, hori, eskerrik asko. Uste dut, identifikatuta sentitzeko espero dut balioko duela. Gero, erantzunak eman edo inolako irtenbiderik eman, ez dakit. Uste dut askotan hori bakarrik ez zaudela eta zuk sentitzen duzuna bera beste norbaitek ere sentitzen duela jakitea badela lagungarria, ez? Nik gehien bat idazten dut sentitzen dudana zalduz eta galderak eginez eta nire zalantzak azalera araziz. Eta uste dut hor erantzunak gutxitan daudela, ez? Baina bada egia askotan galderak egin eta egin zu zeu iristen zarela erantzun batera, askotan erantzuna zeure baitan dagoelako, ez? Naiz eta hasieran zuk ikusi, ez? Edo galderak egitearekin ailegatzen zarela puntu batera nun ohartzen zaren agian daukasun gatazka horrek beste leku bat beharko lukeela edo badagoela beste norabide bat ardezakezuna, ez? Beraz, uste dut badaudela hainbat gatazka liburuan adin horrekin estuki lotuta daudenak, azkenean identitatearekin lotuta daudelako, eta nik uste bizi osoan zehar eraikitzen dugula gure identitatea, baina bereziki adin horretan, ez? Orduan, badagor arauan ez sartze bat, zeure burua hegemoniarekin ez identifikatze bat, eta horren hasieran horren aurreko gatazka bat, baina gero konturatze batekin hor beste bizimodu alternatibo bat eraiki dezakezula, hor disidentzia horretan edertasun bat eta indargune bat bilatze bat, ez? Beraz, espero dut bereziki horren hegemoniaren parte ez izatearen ondorioz nolabait bazterreko izatean hasiera batean txarto sentitzen den jendeak aurkitzea hor helduleku bat, ez? Eta ikustea hortik ere atera hor ere eraiki daitekela bizimodu eder bat, ez? Alainerentzat, noizbait sentitu zara identifikatua zure nobeletako protagonistekin? Bai, gainera askotan niretik idazten dut. Horrek ez du esan nahi liburu honetan bertan adibidez, ezta? Nik neu galdu nuen, nire alaba, eta hain zuzen ere alaba horren dolua nobela hau idatziz egiten hasi nintzen. Nik neuk ere jasan dudalako min horren ukazioa eta dolu hori egiteko lekurik, denborarik eta baimenik ez dut topatu izan, ezta? Orduan izan da, nik neuk ere baimena eman diot neure buruari nobela hau idatzi ala, ezta? Horrek ez du esan nahi,
adibidez hemenik pertsonaia bat eraiki dut, ez da ni, beste izaera bat dauka, beste bizimodu bat, berari gertatzen zaizkion gauza guztiak niri ez zaizkit pasa, eta niri gertatu zaizkian guztiak ez daude liburuan. Eta, bueno, gero gainera, esan dizuedan bezala, emakume askorekin egon naiz, min hori, ez delako bakarrik nirea, edo ez delako bakarrik Sararena, askorena da, gorputz askotan dago, eta askorekin nahi izan dute egin berba, min hori den animalia handi hori ahalik eta ondoen erretratatzeko. Baina, bai, askotan nigan pizten diren emozio edo bizipen edo kezka edo galdera batzuetatik ernaltzen dira nire novelen hasiak. Gero egia da, nahi eta nahi ez derrigorrez behar ditut fikzionatu. Leirek lehen aipatu du baita ere. Hizkuntzarekin, istorioak berak behar duelako egitura sendoago bat, gutaz bakarrik idatziko bagenu oso pobrea izango litzateke literatura hori, ezta? Baina erabili dezakegu guk bizi edo sentitu edo galdetutako hainbat gauza hortik sortzeko literatura, bai. Leirentzako, zer egingo duzu irabazitako sariarekin? Hori de galdera ona. Neure burua ezagutzen dut eta uste dut gehiena gordeko dudala eta beti biharretzi izango dudan beharren batera begira jarriko dudala, ez? Baina hori gorde gehiena eta joango naiz gastatzen gasolinan edo bertso saioetako sarreretan edo eta hori bai gustatuko litzaidake behintzat zati batekin egitea bidaia eder bat eta joatea hilabete Indonesiara eta egotea lasai. Alainerentzako, zer ematen dizu indarra idatzi ahal izateko? Nik esango nuke idazteak berak ematen didala indarra. Bai, ez dakit, nire indarraren parte handi bat idaztetik doa eta bai, uste dut neure indarra topatzen dudala idazten dudanean. Mila esker, Alaine eta Leire, kontatu diguzuen guztiagatik, eta eskerrik asko Usandizagako ikasleei zuen partaidetzagatik.